Eskerrak EAJari, bai, beda, gaina inungo arrotasunik gabe esango dizut, jakezuk izpidea eman dezun. Eskerrak EAJak gobernu koalizioak egin ditun hainbat alderdirekin herri honetan hainbat urtetan, beste batzuk, beste gauza batzuetara ari zirelako. Ze, beste hoiek gauza ekimene serio eta herri honen aldekoak egiten saiatuko izan balira, jakin nahi nukeenik gaur nun egongo ginateke. Harrituta nago Mendizabal anderearen adierazpenekin dana erasotzat hartzen duzu. Dana gaizki hartzen duzu eta dana zuei zuzenduta dagoen bezala, eraso bezala hartzen duzu. Eskerrak EAJ dugula, herri honen salbatzailea eta eskerrak EAJari esker euskalduntzean aurrera egin dugula eta eskerrak EAJari esker gauden tokian, gaudela bestela zer izango zen herri honetan EAJari gabe. Zer izango tesa? Eta astu zaitezatea, ez dakit gure programa irakurri duzun, hauteskunde programa, EH Bilduk hauteskunde programan doakotasunan jasota zaukan. Beraz, logikoa zen momenturen baten aurkeztuko genuela ekimena. Aurre ikustekoa jakinda guk gure programak betetzen ditugula. EAJak bere buruari galdetu beharko lioke, ea ematen duen hitza betetzen duen.